Aurreneko lan zerrendan, aurreneko puntua, azken egineko bilkurako aktaren onespena hala badagokio. Egia esaten azaroaren 23an egindekoa. Temate zerbait ikusi baldin mau, aldaketa ematen behar baldin mau ez. Hau bat ez onartza? Vale. Bigarren puntue, 2017ko udalaren San Jose egoitzaren Zubiorro Elkargune Institutuaren azkoitia lantzenen aurrekontuen eta aurrekontu konsolidatuaren hasierako onespena. Hana egin guztute presentaixo bat eta gero komentako izuzeni bosketa nola etxeko asmo daukeun, puntoka emerko, danan ezberdin nola izen, eta hana nahi zuni. Bueno, irizpenien 8 punto daude, azkeneko 3 legik ezartzeitun prozedimento batzuk jarraitzi edie, eta orduan osek ez die botatzen ez, begon, osek ez da botau berrik, eta lehenengo 5 puntuek banaka botauko jau. Ez naiz gehiago iruzauko aurrekontu danan xehetasunek esaten, komisiotan trataute izen dielako, eta baita dago pixon San Joseko bilerane bai, eta Zubiaurre Elkarguneko bileriren genuen aparte, eta azkoitia lantzenekule intzalako. Baina, lehenengukin azteko, lehenengu da, azkoitiko udala 2017 ekitaldirako izango duen aurrekontue. Urtengo izango 15.780.000 eurokue, lehengo urteko 13.456 izan zan, eta, igo erie nabarmena da, bi konzeptuatiken. Alde batetik daukeu 2016en udalak lideli urrategi bideako 2 lursail saldu zizkon, eta horren ondorixoz 2017en lursailosen urbanizazio lanak ekietokatzeie. Lan horiek berez lidelek ordainduko ju, baina udalak ez lehitu berditunez, 1.715.000 eta 41,86 euroko kantidade bat aurre ikustea bai zarrera gisa, lidelek ordainduko izkolako udaletxiei, eta baite inbertsio gisa, udalak ez lehitu berdunez, gaztue egin berdulako. Eta bestalde baite aurre ikustea 675.000 euroko zarrera bat, 2016ko gerakine martxuen aurre ikustea alako nabarmena izangoala, horrekin zarrera hori sartu da. Eta bestela esango nuke, aurrekontue 2016kokin konparaute kontinuizti dela, eta partida gexenak mantendu iso indiela. Orduan, nire aldetik askotiko udalan aurrekontei buruz, zue bat ematez osateko badimoko uste, baitze zuei. Guk esan berra lehenengo gauzie ez eta bozkauko edula, gure proposamena kontuten ez dielako hartu. Gure proposamenan hartin zauden berdintasun teknikase erditik osoa pasatzie lan orduten, liburutiko zerbitzue asera nahi podezun hori zabaltzia, ez bakarrik egokitze mueblida hori dana hori berde ustela, baina ordutik aldetik zabalo izetie beste herri batzuten egin nahi din bezala. Gure beste proposamen bat izan zen herriek berdun kultura plan integraloa garatzeko partida bat jartzie, hori ere ez da jarri, da gero beste punto garrantzitsu bat parte hartzie. Parte hartzie itzin da hortzi nibiltze uste, da iruditzaku ez da ustela inongo sentimoi jarri parte hartzeako, da beti gure partetik jarri zen duen bezala, berdula herri honek partida parte hartzina, ontan ados gaude, azkoitea bai dagu, da 150.000 euroko partida bat proposa benun, da ez da sentimo bat behar jarri parte hartzea, esan zenuten batzordien herrisek aukera zula programa bat, 4 urteako, da mendik beste 2 urte pasatxoa, eragiko berriz ez egin, da horitxi, 4 urte mehin eragitzea hemen, da punto. Da horitxi, ez bozkauko duela. Guke, orokorren badira hainbat partida ados gaudenak, plaza berriko proiektua, zebra bidea konpontzea, herriko taldei diru laguntza igotzea, berdintasunean ere, gazteen berdintasunean partida eduko duzue, eta azken egunetan aurrekontu orokorraren egunenekoetara iristen ez den beste kantitate txiki bat ere bai, baita lokal eta etxebizitza alokairuetan ere, interpretariaren partida guk ere eskatu bezala kendu egin duzue, eta ez dugu dudarik egiten zuek jarritako beste partida asko ere beharrezkoak izango direla. Oso gutxi dira gobernuaren aurrekontutik kenduko genituzkeen partidak. Prentza zerbitzua, 69.000 euro, bestela ere nahiko propaganda eta agerraldi egiten direlako,
eta informazioa beste komunikade bide batzuetatik aurretik emana egoten delako. Kreditu globala, 40.000-tik 20.000 eurora, jaitsi, kreditu aldaketa egiteko ez duzuelako batera erasorik, beste hori non gastatu kontsultatu gabe. Elektrizitate kaxak konpontzea 200.000 eurotik 181.000 eta 500.000 jaitsi, zeuek esan bezala kostua hori izango baita. Eskolerak 30.000 euro kendu, epe motzera beharko balitz, kreditu globalean badagoelako eta martxotik aurrera 2016ko gerakinean, remanentean nahiko diru izango duzuelako. Bestalde, gure eskariak ere ez dut uste asko direnik. Auzo konposta indartzea, zaborraren bueltan kanpaina egiteko 13.000 euro aurreikusten dituzue, eta kanpaina horren barnean guk auzo konposta indartzeko ikerlana eskatzen dizuegu herriko auzo ezberdinetan. 13 eta 18 bat urte bitartekoen aisialdia zuzenduko lukeen proiekturen bat, gure gazteak asteburuetan beste era batera disfrutatzen ikasi dezaten 25.000 euro, ekintzailetasuna sustatzeko diru laguntza 60.000 euro pasadan urtean, diru laguntza hau kendu egin duzue, Azpeitian oraindik ere Iraurgi Lantzenetik ematen zen diru hau, udaletxetik ematen jarraitzen dute, baina gure herrian ez. Berdintasuna, herriko talde feministari 10.000 euroko diru laguntza, udalarekin adostutako ekintza burutzeko. Kendutakoaren eta eskatutakoaren soberakina 52.000 eta 500 eurokoa da, eta azken unera arte itxaron nahi izan dugu soberakin hau oposizioko liberatuarentzat jartzeko itxaroperanekin, baina gaur berririk ez bada horrela gelditu beharko du. Bestalde badakizue gure taldeaz tasa, zerga eta tarifetan diru gehiago biltzearen aldekoa dela. Tasa, tarifa eta zergetan gure ustez askoz gehiago bildu, gero klase ertain baxuko herritarrari laguntza gehiago eman ahala izateko. Eta nondik bilduko genituko diru hauek? Zabor bilketatik 150.000 euro, etxe uten zergan 80.000 euro eta elkargunean 7.000 euro. Dena den, arazorik larriena parte hartzean dagoela deritzogu. Aurrekontuetan egin ditugun eskakizunei ez diozue jaramonik egin. Aurrekontu parte hartzaile eta herri galdeketaren bidez, herritarrek erabakitzeko diru partida jarri nahi genuen. Azken unean ere egin genuen saiakera. Herritarrek parte hartze bidez erabaki zuen parke estalia legealdi hasieratik zeuek diozuen bezala egingo duzuela egindu izan bazen igute, gure ezezko bozka abstentzioagatik aldatzeko prest agertu ginen. Baina orain ere, gehiengo osoekin maiz gertatzen den bezala, saiakeran gelditu da soilik. Datorren urtean udal gobernu eta teknikarien datuen arabera 2016ko gerakinetatik diru polita izango dugula erabilgarri aurre ikusten da, 1.000.000 euro gutxi gorabehera. Ez dakigu zertan erabiliko diren. Guri parte hartzean zeregin handia dagoela egiteko iruditzen zaigu. Dena den diru hau 2017ko martxotik aurrera egongo da erabilgarri, eta ordutik aurrera ikusiko dugu zertan erabiltzen den. Beraz, zertan gastatu baino gehiago erabakiak nola hartzen diren dugu ezberdintasunik handiena. Gauza asko egiteko diru kopuru eder bat dagoela garbi geratu da. Idatzi honen hasieran ikusi daitekeen bezala gure ekarpenak egin ditugu. Hemen aipatu ez diren beste batzuk ere bai, baina erabakiak hartzeko era aldatzen ez den bitartean eztabaida nahiko antzua dela deritzogu. Baina itxaropena ez dugu oraindik galdu, naiz eta momentu honetan gobernuan daudenek bide hau jorratzeko laguntza baina oztopo gehiago jartzen dizkiguten 2017ko aurrekontu hauetan nabaritzen den bezala. Parte hartzearekin zerikusia duten eskari denei ezetza eman diete. Beraz, orain arte bezala, udal gobernuak jarraituko du herritar denontzat erabakiak hartzen. Beraz, gure taldearentzat parte hartzeak duen garrantzia azpimarraturik ezezkoa. Eskerrik asko, zagoekin, nire. Nik erantzuteko esan, aurtengo aurrekontutan 20.000 euro aurreikusik daudela parte hartzeako, bai formazioako eta baita herritarrekiko komunikazio eta parte hartze programatako.
Eta, bueno, hemen ikustean ez, ikuspuntu ezberdina dugu parte hartzi ez erdan. Guretzat parte hartzi ez da partide bat ipintzie eta herritarrak erabaki da sebela partida hori zertan gaztau, zertan ez gaztau. Urtin zehar, gure ustez behintzet parte hartze nahiko, parte hartzeko ekitaldisek indikeu, esate bateako, Ama Josefan eindan obrie, bertako bildu ginen, Floriako igogailu entzate inkesta bat egin da, hori ere beste parte hartzeko modu bada. Orduan, batzuntzako parte hartzie da, partide bat jartzie eta hor erabakitzie, guretzat hori baino geso da eta bozka baino geso da. Eta programie, lehen esan dizun bezala, 2015ko gure programie gida bezala ibiltze deu, da hondiken hor badaukeu zeine. Eta zeine hori daukeun bikertien, zertan gexo gaztauliken galdatzie, etzako iruditzen. Beste batek, zerbait zoz esateko? Hau gutako, bosketa ingo, teko biharko puntua pasako da. Ziko, ingon bosketa da, behin goz onartzea Azkoitiko udala 2017ko ekitaldirako izango duen aurrekontua. 15.780.000 eurokoa. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzio hori ez dago, onartuta gelditzen dira. Biharren puntu dena. Biharrengo puntu deu, Zubiarre Elkarguneko institutoko aurrekontue. Aurtengoe, 774.000 eta 900 euroko izangoa. Hemen ezan berdeu, iazkoe baino zertxo bai bajo dala, alare inbertsio partidak mantendu indikeu, eta jetxi erie dator, más 4 ematezakon zubentzizue, jeizten nahi dela, eta hori, notizi ontzat hartze deu, bazkide eta erabiltzaile geson ondori xostalako. Orduan bat ematek zoz izateko? Jose Joaquin? Oraindik eraikinean mailegua ordaintzeko 5.140.000 euro inguru falta zaizkigu, eta herritar denok jarraitu beharko dugu ordaintzen. Gure apustua erabiltzaileak ordaintzea litzateke, baina hemen zenbaki potoloak daude oraindik. Eguneroko erabilgarritasunean ere ez dugu enpazik egiten. Hau da, elkarguneko erabiltzailea bertako gastuak ordaintzeko kapaz ez da. Lehen esan bezala, beste harriekin konparaketa bat egin ondoren, jarduera batzuetan oso prezio baxua dugula ikusi dugu. Eta jarduera horien garestitzea proposatu dugu, beste ondoko herrien batez bestekoan kokatu gaitezen. Prezioak asko altxatu ezkero badakigu bezeroa usatzeko arriskua egon litekeela, eta hori ere kontutan hartu dugu. Guk proposatutako igoerak hirian 2 euro suposatuko lioke erabiltzaileari, eta denera urtean 7.000 euro jasoko lituzke udalak. Baina ez dira diru kontuak soilik esan bezala. Herritar denon artean ordaindu beharko dugu urtero egiten den zulua, baita erabiltzen ez dutenek ere. Baina erabiltzaileek presio normal bat ordaindu ondoren. Bestela, beste herritar denen artean ordainduko baititugu erabiltzaileek ordaintzen ez dituzten prezio baxu horien kalteak. Beraz, gure ustez justua ez delako ezezko bozka. Eskerrik asko, Joaquin, Janire? Orduan bosketa ingo dugu. Bosketa ingo dugu, behin-behingoz onartzea Zubiarre Elkargune institutuaren aurrekontua 774.000 eta 900 eurokoa. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzio hori gizta. Onartuta gelditzen da. Hirugarrengo puntun, behin-behingoz onartzea San Jose Egoitzaren aurrekontua, 313.000 eta 300 eurokoa. Haure, San Jose Egoitzako bileran tratau gendun, eta urtengue 313.000 eta 300 iztengoa, lehen urtekue baino, pixket altuo da, zenbaki txikisek konparatzen funezkio, porzentajik altuo mateu, baina, igo erie da, erabiltzaile dakiusten bezala, San Jose Egoitzak dauzken gaztu bakarra die apartamento tutela hauen gaztue. Ordu, nixo erie da, erabiltzaile geso da olako, eta horren ondorixoz udalak geso aporta hogarra daukelako. Batematek zoz esateko?
Foru Aldundia hartu duenetik aurrekontua asko jaitsi da eta erabiltzen den dirua ondo justifikatuta dagoela deritzogu eta beraz aldeko bozka. Bueno, bozketa orduan behin-behingoz onartzea San Jose Egoitzaren aurrekontua 73.000 eta 300 euroko aldeko botoak. Aho batez onartuta. Laugarren puntua, behin-behingoz onartzea Azkoitia Lantzen S.A.ren aurrekontua 2.050.000 eta 69 eurokoa. Bueno, Javiarrek esan duen bezala, aurtengo aurrekontua Azkoitia Lantzenena 2.050.000 eta 69 euroko izangoa. Lehengo urtekukin konparatzen badeu, esan behar da, aurten, lehengo 2016-ien ez dula, dauzken alokairu kobratzetiken aparte, beste aktibidadeik ez dula euki Azkoitia Lantzenek, eta bere aurrekontue 200.000 euro pasatxoku zen, 2016-ien, 2017ko ordie aurre ikuste deu Txalonerrekako lursail bat saltzie, salmenta hori da Egino Berriko lixibiauen tratamentue 2012-2016 Asko Jaurlaritzak egin du subsidiarioki, eta gu lurren jabe gehalako gaztu hosek Azkoitia Lantzeni baite subsidiarioki etorri entzaizko, eta horren ondorixoz zor hori ordaintzeko, lursail hori salduko zako, eta zorrak itaute geldiukoa, eta gero baki uste, baki aurre ikusteala 2016 ustailetiken aurrea Azkoitia Lantzen nahi da lixibagosen tratamentuei aurreiken. Orduan hori nabarmenduko nuke Azkoitia Lantzeneko aurrekontu. Batematek zoz esateko? Bai. Ez nik zuzenketatxo bat esari izango zan bagarrik, berez salmenti ez talako lursailena, izango hilitzekelako zor baten ordainez emangoan lurrea. Zuzenin salmenta bezala saltzin adazute, ala izan darko, baina ez dut uste. Kontableki salmenta bat izangoa. Bestaldetiken zorrakitakoa, baina kontableki salmenta bada. Ibakin fakturako duen salmenta bat. Hoi, motibu esan deu zein dan, zorrak entzeko dala, baina kontableki salmenta bada. Beste matek zerbait, Joaquin? Guk honelako erakundeak udaletik kanpo egon behar lukete. Erakunde honetan eginiko eraiketak arazo asko ekarri dizkigu, oraindik ere ekartzen ari da eta ekarriko dizkigu. Denok dakigu honelako erakundeak udaletxean egin ezin ziren eraiketak egiteko sortu zirela edo gutxienik bizkorrago egiteko behintzat. Badakigu ze garai ziren eta udaletxeek ere handikeri asko egin zituztela. Eskarmenturako ere balio izan digu eta gero hartu behar izan ditugun eta hartzen ari garen eta hartuko ditugun zaplastekoek. Beraz, gure taldeak erakunde hauei alergia hartu dio eta garbi gelditu zaigu udaletxetik egin ezin dena ez dela egin behar. Dena den, arazoak oraindik hor dirau eta gure taldetik berriro ere aditu bat jartzeko eskaintza egiten dizuegu, baina pentsa dezaket beti erantzun izan duzuen bezala estatutuak aldatzeko preste zaudetela. Beraz, beti bezala, ezezko bozka Azkoitia Lantzenetik datorren denari. Eskerrik asko, Janire. Orduan laugarrengo puntu honen bozketa egu. Behin-behingoz onartzea Azkoitia Lantzen S.A.ren aurrekontua 2.050.000 eta 69 eurokoa. Aldeko botoak? Kontrako botoak? Onartuta gelditzen da. Bosgarren puntua da, behin-behingoz onartzea aurrekontu konsolidatu da. 882.809.609 eurokoa. Bueno, bain bosgarren intokatzeana da, dana batea bozkatzie aurreko lauren aurrekontun baturie. Bature hori eitien haziezkeo, ez du kuadratzen. Osea, sumatzen baldin bateu aurreko lau aurrekontuek ez du ematen 17.812.609,40. Horren arrazoie da, geure arteko subentzisuk eta diru laguntzek daudelako medixo, ajuste batzuk inbertzeizkola, eta orduan, aurtengo aurrekontuek konsolidago izango, 17.812.609,40 eurokoa. Batematek zoz esateko ni buruz? Gu bakarri aurretik esan eta bozkatutakoaren arabera ez dagoela esan beharri ez eta bozkatu da. Bozketa ingo du orduan.
Behin behingoz onartzea aurrekontu konsolidatua 17.889.609,40 euroko. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Onartuta gelditzen dira. Pasatzen gara hirugarrengo puntua. Lagapena ekie, 0 euron truke, eta bueno, daukozute dokumentazioan artin teknikoek egiteko balorazioa, lursail horrena, eta da 2.999.994,84 euro. Batxe daukozute informe ekonomikue, nun izateuna, posible dala lagapen hori ekie, bai esan berdeu, kondiziona huikia dela lagapen hori, udalak diabilidade plan bat egin dasen, 2017-2020 bitarteko udalak ez Azkoitia Lantzenek bideragarritasun plan bat onartu desela kontuko onartu aurretiken, 2017-2020 eta baita txosten juridiko daukezue, lagapen horren histori bat egian nondik datorren 86,15 hori udalak eukitzie, eta horrek, lagapen hau baite kondizionatzea, lurzai horrek destinu izen daxela normatan jartzeuna, eta baita plan horretarako baindasela baite bidegarritasun planetiken aparte, kudaketa plan bat lurzai horietan Azkoitia Lantzenek nola ingozen aurre behar dauzken kompromisue. Orduan, hoxe da matemate zerbait izateko, gaizka? Guk genora egipago nun, eta alde batetik zaudela ados lagapen horrekin, baina bai bestalde aipago genuna zela, bai kudeaketa plan egiteagun, bai bidegarritasun plan egiteagun, eta jakin da ekonomisa zintzia sartu ez da gutxuxorik, bai 2022 arteko denbora eremu hartzia, bai orde hobeo datuztela kompromiso ekonomiko oso potentiek, eta hori kontun hartzez bari nahi bezala fixizio hori bat izan dira guztiak. Kontu onartuko deu, auditorik ino ginen, eta egon behar dugu egun jaurtin hasieran, eta aldeun plan ekonomiko zabalena ingo deu, noaino publikeun ikusiken, porque hor, iruditzezak, hainbeste urte aurrea junte, suposizio deixente eman berko hiela, eta ikusiko dugu bertana noaino da posible emati. Beti bezala, doako lagapena, Azkoitia Lantzenesearen aldekoa, espedientzia honestea aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzio hori izan, onartuta gelditzen da. Bosgarreko puntuan, Loiola Berrikuntza Fundazioa 2016ko memoria txostena deituriko dokumentuan jasotako enplegu arloko ekintzak burutzeko diru laguntzaren emarkida arautuko duen lankidetzan hitzarmenaren onespena. Bakizute, iraurgi berritzen da, Loiola berritzen da, gutxura bera planak ditzela helburu ekonomiko batena, eta fundazio bezala initzala Loiola berrikuntza, bako zontzio gutxura barrotxura bezala, urtinak aberan danak bere kopuru eskatzea bere zontzizua, eta Loiola berrikuntza initzea azkeneko momentu arte, txuri honez, eta pasaudu, informioak dago zuten, eskaeria, eta hori da martxia, ozera, ditzen, dokumentu honen buruz, ozera, komunikatzeko. Guk urtero egiten da hitzarmen hau, irakurritakoaren arabera, ez diogu sinatzeko arazorik ikusi, eta badirudi beste urteetan ere ara izan dela, eta beraz, paus. Beste inoiz dauke, bosketango gordu. Loiola Berrikuntza Fundazioa 2016ko memoria txostena deituriko dokumentuan jasotako enplegua arloko ekintzak burutzeko diru laguntzaren emarkida arautuko duen lankidetzan hitzarmena onespena. Aldeko botoak. Dago batez onartuta. Zigarreko puntua, Gipuzkoako ur konsortzioen estatutuen aldaketa. Gipuzkoako ur konsortzioetik etorri da eskaera hau. Dirudienez 2013ko razionalizazio legie dela eta olako entidadiek txikitzie eskatzeu lege horrek
beste entidade bati, eta 2016 egin aldaketa hau Gipuzkoako Ur Kontsortzioak, estatutun aldaketa bat eskatzen horrek, diputazioei atxikitzea Gipuzkoako Ur Kontsortzioa, eta guri eskatzeko aldaketa hori onartzea. Izan berdeu, txostena hor daute zute, aldaketekin arazoik ez proposatze dugu, baina bestalde Gipuzkoako Ur Kontsortzio izatezako eman duen prozedimentuen ez dela zuzena izan eta hori zuzentzen. Orduan, batematez zauzilateko? Ezan dugu hori. Bai, bizkait zura errepikatzea, baina gauzak benetan oker egin dira, ez dira ez prozedura eta ez datak respetatu. Gu estatutua aldatu eta bertan jarri beharrekoarekin ere ados gaude, baina irizpenean duen bezala, gure behizko bozka prozedura hasieratik ondo egiteko balitzari. Bozketengo bateko botak. Hau bat ez onartuta. Zazpigarren puntun, organismo autonomoetan sozialistek udaltaldeko ordezkariaren izendapenen onespena. Ikusten zuten bezala guztien horrexen, 2016ko azaroaren 23an PSE udaltaldeko organismo autonomoetarako izendapenak proposatu zituen honako egon. Zubiorre Fundazioa, San Jose Fundazioa eta Iraurgi Lantzen S.A. Danetako Janire Igua Merino. Beraz, alkatetza honek udalbatza osoari honako proposamena luzatzen dio. Lehena, Zubiorre Fundazioa, San Jose Fundazioa eta Iraurgi Lantzen S.A. organismo autonomoen PSE udaltaldeko ordezkaria gisa Janire Igua Merino Anderea izendapenea onartzea. Eta bigarrena, erabaki organismo autonomoi jakinaraztea. Batemate zerbait izan dugu, eta ez dela zuzenin bozketa. Bai, egonean. Organismo autonomo eta soziedadiari. Bat da soziedade bat eta bidira organismo autonomoa. Bai, badakit diktamen horrela etorri dela. Baina momentu sobre la marcha egiten den zuzenketa. Eskerrik asko doña. Aldeko botoak. Hau batez onartuta. Zortzigarreko puntun, Euskal Herritarrok Bildu eta EAJPN udaltaldeak segurtasun indarrei buruz aurkeztutako mozioa. Ireitz? Lehenengo Euskal Herria Bildu, Euskal Herritarrok Bildu. Euskal Herritarrok, barkau. Euskal Herritarrok. Bueno, gu mozio aurkeztu dugu, segurtasun indarren inguruan. Lehenengo aurkeztu dugu. Euskal Herria, Europako polizia eta indar armatu ratiorik altuena duen herria da. Kalkuluen arabera, lurralde osoan 22.000 efektibo daude, 3 milioi biztanle dituen eremu batean. Europako erakundeek aholkatzen duten estatistiken arabera, 6.000 polizia efektibo izan beharko lirateke. Honek gainera, kostu ekonomiko izugarria du. 1.500 milioi euro inguruko aurteko, zuzenean edo kupo moduan euskaldunok ordaintzen duguna. Bertako polizia indarrez gain, estatuetako indar armatu eta polizialen presentzia izugarria da. Hamarkada luzeetan bizi izan dugun gatazka armatuaren baitan, Espainiar zein Frantziar indar armatuak herri honetan izan duten presentzia biderkatu egin da. 5 urte luze dira haieteko adierazpenaren baitan gatazka armatua herri honetatik desagertu zenetik. Hala ere, Espainiar zein Frantziar indarren presentziak bere horretan jarraitzen du. Inolako logikari gabe burutzen dituzten funtzioak bikoitzaz gainera, egunerokoak dira oraindik hiritarren oinarrizko eskubidea justifikazio hori gabe murrizteko ekimenak, errepidetako kontrolak, identifikazioak, jazarpenak eta abar. Euskal Herritarren gehiengoak iragan hori gainditu nahi duen honetan desmilitarizazioaren eremuan urratsak emateko garaia heldu da. Euskal eragile eta instituzioek bat egin behar dute beren jardun politiko eta instituzionalean norabide horretan. Modu mailakatuan Euskal Herritik estatuko segurtasun indarren erretiratzea beharrezkoa dela uste dute. Era berean, herritarren babes eta zerbitzu lanak Euskal Polizia betetzea da eman beharreko beste urratsa. Atalka egin beharreko bide horretan, estatuko segurtasun indarren kopurua eta funtzioak gaur egun indarrean dagoen legedira egokitu beharko litzateke. Iraganean gertatu diren egoerak ezin dira aitzake izan
gaur egun gure herrian dagoen indar armatuen dentsitatea mantentzeko. Indarrean dagoen legearen arabera eta modu progresiboan Ertzaintzak eta Nafarroako Foruzaingoak bere gain hartu beharko lituzkete herritarren babes eta zerbitzu lanak, dagokien mailan herri bakoitzeko udaltzainekin batera. Guztia kontutan izanik, Azkoitiko EH Bilduk honako ebazpen proposamena aurkezten dio osoko udalbatzarrari, bertan onartua izan da behin. 1. Udal honek Espainiako Polizia Nazionala, Guardia Zibila eta Espainiako Armadaren erreplege osoa aldarrikatzen du. 2. Udal honek indarran dagoen ordenamendu juridikoan ezarritakoaren arabera eta Eusko Legebiltzarrak gehiengo osoz onarturiko 111/2013 legez besteko proposamenarekin bat eginik Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari eskatzen dio Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldean egin beharreko erreplege plangintza burutu dezala eta legebiltzarrean aurkeztu dezala, bertan eztabaidatu eta onartua izan dadin. 3. Udal honek Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Barne Ministerioa biltzen dituen segurtasun batzordean legebiltzarrak onartutako plan hori gauzatzearen beharra aldarrikatzen du. Eta 4. Eta azkena, udal honek hartutako erabaki honi berri emango dio herritarrei Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari, Espainiako Barne eta Defentsa Ministerioei eta Espainiako Gobernuaren presidenteari. Hau zera gure proposamena. Eskerrik asko. Horren azte taldetik, gaien inguruan beste mozioak aurkeztu da. Nahiz eta referentzi egiten da zuek aintatzen zuten lege berdinai egiten du referentzi, Eusko Legebiltzarrak gehiengoz onartutakoa 2013 legez besteko proposamena, 11 horrekin bat eginik puntu hauek proposatzen du. Lehenengo puntua, Estatuko administrazio orokorrari eskatzen dio aurrera eraman dezala bere segurtasun indarren eta kidegoen moldapena bere eskumenen eremu ertzira. Gerrirako autonomia estatutuan eta egun indarrean dagoen ordenamendu juridikoan ezarrita dagoen moduan. 2. Segurtasun sailari eskatzen dio segurtasun batzordearen baitan lan egin dezala. Estatuko segurtasun indarren eta kidegoen atzera egiterako irizpideak ezar ditzan. Egiazko segurtasun beharrak eta Gerriko autonomia estatutuak emandako eskumenak aintzat hartu dut. Bat zerbait komentatzeko da buruz? Guk mozio hauetan eta aurrekoetan horrelako mozio eta adierazpenen gain beti esaten dugun berdina. Azkoitiko bai bat izanez gero, ikuspuntua ematen dugula eta mozioetan garrantzia bat ekintzen dutela. Beraz, gure taldekoek ondo informatu eta gero, bakoitzak erabakitzen du ekintzetan parte hartu edo ez. Eta udaletik zerbait egin beharko balitz, beti prest gaudelako, bai, baina badakizue horrelako adierazpen orokorrei ez diogula apartiko kasurik egiten eta beraz abstenitu digu gara. Bale, beste batek espadu zerbait esateko, aurretik bozkatuko dugu Euskal Herria Bilduk presentatu duen mozioa. Aldeko botoak? Gustoko zute galdetzen, ikusi zuek aurkeztu zuten mozioa, baina ez da gaitixe ezberdintasunena. Garbira horiek izan dut referentzia, berreintzaren hartzeko eta berritako estatuko jasotzen duten kontu. Hori da. Bai, hori da papelik hartzen dago izatet. Zergaiti zaudeten dago gure proposamenaki. Berriz, erantzun berdina hitzeko, galdera egunez. Galderen erantzunek ez Bozketan du. Bozketan du. A ver, Euskal Herria Bilduko mozioaren aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioa. Ez da onartzen. EAJ eta PNV taldeko mozioaren aldeko botoak. Kontrakoak.
gelditzea. A ver, eajtarena... Aldeko botoa. Bueno, ez que nola dena zuzentzen izan, zen etxan, abstentzioa. Onartuta gelditzea. Behatxarren puntu Euskal Herritarro Bildu udaltako jolas ez existen inguruan aurkeztutako mozioa. Bueno, abenduan agostin presentatuta dago. Guk hasieran pentsatu genuen erantzun bat eman da nahiko izangola, batiz bat irusitia abenduan agostin nahiko geratu zala. Tema horre hartatzeko kanpaina bat editiko eta bat, erantzun bat idatziz behar zuten, eta hala esateu horrelako proposamena lantzeko gune egokia dagoen batzordea da, eta ez udal batza ikizezakola. Gaia hurrengo gizarte eta berdintasun batzordean landuko da, eta udal taldeko jakikerazten dizuen bezala, agerketatxo dugotakaren bidez egiten dela dagoeneko gai honen lanketa, hortego abenduan erakusketa bat antolatu da, eta gurasoi gomendioak egin zaizki jolas egokia erosteko eta pentsatzen da landuko da, baina nahiko genuke, urrengo urteako tempora astiro hartu, komisiotan dara gabiz hartu dut batean juti. Eta guztiz, eskolintxe hitzak dut. Eskerrik asko. Berriz Euskal Herria ditu. Euskal Herria. Euskal Herria ditu. Euskal Herritarrok esan duzu. Hasi nau, baina ondo esan eta Euskal Herria. Kamara ikusi horra ditu. Bueno, bai, gu mozixo aurkeztu genuen da jaso zuen gutune, baina iruditzezaku abarkatatzok egila lana ondo dagoela, baina oso ere mugau bat aiatzean lan badala. Azkeni umik igual dana beste edo, baina umik ingurun seguru bamendik dana dauzkodula, dana bingo xeula erregalo bat beste ume bati beste fetxa hauetan da geru ere bai, da orduan iruditzezaku garantzio hondikene jarraitzie mozixo honekin. Da, bueno, irakurrengo eta aurkeztu genuen mozixo hori. Gaunak, beste askoren artean, jolas eta oparien saleroskoetarako garaia da. Data hauetan, jolas mordoarekin egiten dute topo gaztetxoek. Honek gainera, beraien baloreen garapenan ikaragarrizko eragina du. Egun, kontsumismo basatira bideratutako eguna bilakatu dira bagonak. Merkatalgune handia jendez lepo daude eta iragarkien bidez erosketa etengabeak egitera gonbidatzen da jendartean. Gainera, jolas beliko eta sexista dira nagusiki edozen jolas markaren webguneetan eta iragarkietan. Hain zuten, jolas hauek jendarte sexista baten eredua bultzatzen dute, zein eta neskak zaintzarako eta eder egoteko objektu bezala ez dira dituen eta mutia subjektu aktibo eta gortiz izateko. Jostailuek etorkizunean eraiki nahi dituzten emakume eta gizonen rolak aldez aurretik ikasteko prozesua zabaltzen dute, eta honen baitan aktibotasuna, zaintza, solidaritatea, elkarren arteko errespetua guztientzako baliagarri diren roltzak jotzen ditugu. Balio hauek dira indarrean jarri beharrekoa jolasen bidez ere, hain zabaldu dauden indarkeria eta sexismoaren gisako balioak baztertuz. Gaztetxoak jasotzen dituzten opariek umeengandik inplizituki balore konkretu batzuk sustatu euren arteko desorekak ekar ditzakete ere. Alegia, bitarteko ekonomiko handiago familia batek jolas gehiago izango ditu, eta beraz, horrek umeen artean diskriminazio egoerak sortzeko arreskoa dut. Da, hau guztiagatik, gure proposamena zen, Azkoitiko Udalak Gabonetako testuinguruan ondorengo kanpaina diseinatu eta martxan jartzeko konpromisoa hartzea. Kontsumismo basateari aurre eginez jolas belikoak eta sexistak ekidin eta jolas ezkidetzaileen zeinez sexisten eta balio arduratsuen aldeko kanpaina burutuko du. Kanpaina horreko kontsumitzaile elkarten zein merkatari elkartekin partekatuko du, eta bigarren puntu Azkoitiko Udalak aipatutako kanpaina merkatalgune handienetan zabalduko duenaren konpromisoa hartzen du. Hau izan gure mozizua, danon artin heldu beharreko gai bat, da pixket presaka aurkeztu genuen, baina alare fetxagoetan hona ekartzi importante iruditzako foku jarri bertzakolako gai honi, nahiz da aurten kanpaina hau martxan jarri udal honek, alare honetaz zitie importante iruditzako da horretxe. Vale, azkarrik asko horren buruz, uste baten zerbait komentzen. Ordu nabarreko puntua gogodea, no? Jardai. Guk lehenko esan dugun bezala, gehiago gontan, batzordetan egin dugu txurra, eta nahi duzuneako, baina
onespenen berri ematea. Ibizizago bosketa gizteu lehango, tehan duen epintzi izen ekitaldi sekretariak gaur behan du da ditzen, ez da tokatzen. Behan dagoetan, Gabonetako testu inguruan ondorengo kanpaina diseinatu eta martxan jartzeko konpromiso hartzen du, konsumismo batzariren hoia dara martxan da, esan dugu bezala nahi dugu komisioetan da landu, eta dena bateakun eta horren urteako aztura da. Txago egizte, oina boskau erdala, porque gara gizia hartzen ezin da. Atzakute biztizatu da lan horren boskete egizteko. Eta emer baldima gu, zea hori gine, ez etzan magu, honen txatetxik, Bosketia egin behar baldima? Egin berda? Mozio bat aurkezten danean, erretiratzen ez den bitartean, igual askotan mozioekin egoten dira akordioak, akordiorik ez baldima dago, eta mozio bat erretiratzen ez bada, udal gaiari buruzkoa baldima da, bozkatu egin. Bozkatuko dugu. Aldeko dutuak? Bai, komentatzi gure taldetik, justu gai horrekin hartzen durako, baina bozeramaile batzordei ez dela deitzen denborale bat dela, gai hauek hor itzinezko plenoa dena konponduta jako ginikela. Berrek esko egitz. Aldeko dutuak? Kontrako botoak? Kontrako botoak? Abstentzioa? Ez da horretzen. Bigarrengo puntuan aurrekontuari buruzko informazioa. Hobarkau. Emargarren montan behin betiko honesten berri bat. Behin betiko honesten berri ematea, egon tanto gatzaio, 2008ko urriaren 2008ko udal batzak onartutakoa eta legaziorik egon ez denez, behin betiko onartua, 2017 ekitaldireko ordenantza fiskalen aldaketa, 2017ko ekitaldireko ur hornikuntza saneamendu eta azpiegiturek tasak, 2017ko ekitaldirako Zubiorre elkargunea institutuko tarifak eta kreditu gehiagarrien bidez kreditu galdatzeko lau zenbakidun espedientu. Bigarrengo puntuan, aurrekontuari buruzko informazioa. Beti komentatzen bezala aldakutan, informazio bat, ematek dizuzako none bat mota bat, erantzuna emango zizko, eta pertsizio baino eta bat, ematek nago zazateko honen buruz, eta bestela, azkeneko puntua pasatzea. Eta behar dugu. Lehen urtien pasabentzeko garai honetan galdera hor lantzitzie, baina, aurten ikusi denez errepika hori dela udaletxi jaiotza bat jartzina. Gure galderi da, ea zergatik jartzen jaiotza bat udalera ikinin, kontun hartute konstituzioko 16. artikuloko 3. puntun zehaztean bezala, ninguna profesión tendrá carácter estatal. Estatuto profesional baten gaudela. Ez da seguru nola erantzun beharko nuken dago, baina irudisekin batean ez dut baten zehar saltzeanik. Ide, batzuten bat, jo ez batzuten ez, alkure bezala zintzizako, eta dutu asko dure, baina ortegu, montan ez gazako, bat erantzuna bat emoga, jazta, laikismo zer da, herrixe laikoan da, noeztan, dakadan, udaletxik herrixe representatzea eta tema hontan ez, posture garbize dago, zue betia enteatzen uste gaina, laiko asunto hori zurraio berdala, bai kalendazio ganietan ez antora laboran berdala, oine ez zautela doz, hor da honi irudi bat jaiotzana, danak alkarri errespetau, eta nahi ez superpizo zeigen honik ez detena nahi da, inintirika hori zuzenin, batek beste bat itzeu zeitu ponitzin nahi zoraten. Nik tema hontan, uste dara baino importante duzko eta ez hartu bat, baina itzin hilik ez duten nahi zuten dara. Ez, bakarrik izan, askatasun erligiosue ez duze personala dela, da udaletxe herritar danan ordezkaritzan eraikine izen da, errespetau inber kolektiboan, sinismen daudena da ez daudena. Baten bat laiku dan, akonfesionala dan, kristau edan, judu edan, musulmana dan, edo zer dan, ateu dan, agnostiko dan. Da orduan
beste toki egoki bat simbolo religioso jartzeko. Da, beste herri batzuten hartu izan dira erabaki batzuk lehin kontratu dela esanez, ba horako simbolismo jartzi horretxitzen da horretxik. Vale, oso ondo. Beste galdera bat hartu aurtengoa ere gogorra izan da, biolentzia matxista jasan duten emakumeentzat. Hurrengo urtera begira ere, denon artean besterik ez bada ere, udal bilkuretan aipamen bat egitea ondo legokeela iruditzen zaigu. Guk ez dugu protagonismorik nahi eta aipamen hori udal gobernuko taldeak egitea ere ez zaigu axola. Hirian behin, politikoki inungo kutsurik izango ez lukeen, testu ateratu bat denon artean sinatzeak ez lukeelako zaila izan behar. Eta gutxi izango baritz ere, zerbait erantziko geniolako lakra honekin bukatzeko oraindik egin beharreko lan sakonari. Eta bukatzeko, urte gari zoriontzu bat, Ja, bukaeri ere bile, ematen baki, gutxitzen gaine bukaeri eman. bukaeri neuri, Beste galdera bat baldo eixo, bukote emateko daun